nola ikustezu igandeko hola motx-motxia. Bueno, ez da egit ez da gabez hola informazio larri di eta ez da hori, ba, da, hola derbi bat izan da, ba, biontzat nahiko zaila eta esateko edo zer gertatu gara zaila, baina beti Reala eta Ibarren arteko partidu bada honean, ba, beti favorito eta erantzuntzun gehiena gana Reala izango da, ez partiduaren pisua eraman behar du, eta pixat irabazi beharra baita ere, eta Ibarrek ba, egiten duena ondo egingo da. Eta zehoz ateatzen badu ondo, no, azkenean, ez, favorito bezala zeira baten, ba, nahiz eta Ibar oso oso ondo dagoen, ba, ez, Reala beti favorito izan behar da, baina Ibar oso ondo dago, eta Reala baino beto ematen du. Eta... Ez du partio politi izango dela, zaitik, bueno, bilen uste nahiko taktikoki nahiko antzer jokatuko dela, bi goia impresionatu da, eta ez du Ibarrek urte guzi jaula emaki dula, eta bueno, Realek zoiokin uste dut orain. Ematen du goia impresionatu nautela, Sevilla kontra hondi izuten, eta zein burruka hortan zein hobeto moldatzen den. Ibarre urte guzien maki du, ondo moldatu inda, eta bueno, kusiko partio politia izan bada.